Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongetorriak saio berri batera, gaur otsailak 27 osteguna bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, ilargirekin egongo gara Lab sindikatuko kidea dena. Bi hilabetetako langileak lanuzteak egin dituzte haien lanbaldintzak salatzeko eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Oier Zuniga aktore eta sortzailearekin egongo gara. Oierrek Heresia antzezlana sortu du dolua lantzen duena, eta hau aurkeztera dator. Hurrengo astean, martxoaren 7an ostirala azkeneko antzezlana egingo dute Nafarroako Antzerki Eskolan. Baina elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1524ko otsailaren 27an, Nafarroaren aldeko borrokalariak bakarrik geratu ziren Hondarribian, Espainiarrek hiria setiatua zutela. Urte batzuk geroago, 1933ko otsailaren 27an, Marinus van der Lubbe holandarrak Alemaniako Reichstag edo parlamentuari su eman zion. Ekintza individuala izan arren, ordurako kantzilerra zen Hitlerrek komunisten aurka egiteko erabili zuen. Salbuespen egoera ezarri eta ezkerreko oposizioa jazarri zuen. Milaka herritar atxilotu eta 4.000 espetxeratuz. Hirugarren Reichsaren abiapuntua izan zen. Egun berean baina 1980an, Bogota hirian Errepublika Dominikarrak zuen enbaxadan sartu zen 19 gerrilla urbano armatua, eta bertan zeuden hainbat diplomatiko bahitu zituen. Ameriketako Estatu Batuetako, Israeleko eta Frantziako enbaxadoreak zeuden bertan, besteren artean. Preso politikoak askatzeko eskatzen zuten, baina 2 hilabeteren ostean gerrillariak bahituekin Kubara joatea adostu zuten, handenak aske uzteko. Eta bukatzeko 1981ko otsailaren 27an, Victor Fernández Ochoa tabernari hernaniarrari tiro egin zion batallon basko espainolek. Egunero bezala, goizeko 6etan Florida auzoko Bentaberri taberna ireki zuen. 6:20etan, bezero batek ogitarteko bat eskatu eta ondoren, piti ez izenez deitzen zuten Ignacio Iturbide sartu eta tiro egin zion, betirako tetraplegiko utziz. Politikan sekula gehiegi nabarmendu ez arren heriotz mehatxuak jasoak zituen Fernandezek. Heriotzaren triangelua gisa ezagun egin zen, Hernani, Astigarraga eta Urnieta arteko eremuan eskuin muturrak herritarren aurka eginiko atentatuetako bat izan zen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, alde batetik, geltokin, arratsaldeko 8:00 bertsoaroaren baitan bertso afaria egingo dute. Arituko dira Eneko Lazkok, Nerea Elustondo, Xabat Ilarregi eta gai jartzailea Alaitz Rekondo izango da. Sarrerak 32 eurotan salgai egongo dira www.geltoki.red atarian. Beste alde batetik, Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7:00 irakurle txokoa euskaraz. Gerrak ez du emakume aurpegirik liburua izango du aztergai irakurle taldeak.
Gainera, menopausia emakumeen bigarren udaberria izeneko hitzaldia egingo dute Euskaldunon biltokin, txantrean. Euskaldunon biltokik menopausia emakumeen bigarren udaberria hitzaldia antolatu du. Amaia Aristegi soziologo eta sexologoak gidatuko du, arratsaldeko 7:00 elkartean. Azkenik, otsegunak ekimenaren baitan Peru Galbete eta Malko baten kontzertua egingo da Zaldiko Maldikon iluntzeko 8:00. Zaldikok ostegunetan musika emanaldiak antolatzen ditu eta oraingo honetan Peru Galbete eta Malko bat izango dira elkartean arituko diren musikariak. Ostiralean, batetik Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00 Nastunburi izeneko antzerkia egongo da Barrexerka konpainiarekin. Antzerki eta antzerki tarteetan, esketxak proiektatuko dira ohiko moduan. Umore estilo ezberdinez ekoizitako entzunezko hauek emanaldia berritzailea eta dinamikoa izatea ahalbidetuko dute. Bestetik, bertso afari mozorrotua egingo da Euskaldunon biltokin. Inauterien karietara bertso afari mozorratua antolatu du Euskaldunon biltokik. Bi bando izanen dira, eta irabazle bakarra. Julen Bernaldo de Quiros eta Idoia Granizo batetik, Ainara Ieregi eta Beñat Astiz bestetik. Iluntzeko 9:00 biltokin. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, zorraren kitak ez duela Nafarroan eraginik izango ziurtatu du gobernuak. Ez du argitu foru komunitatearen ekarpena kolokan egon den ala ez. Geroa baik gogorarazi du foru komunitateak estatuaren zorraren interesen 1,6% ordaintzen duela. Gobernuak neurria babestu du Kongresuan, PPren jarrera gorabehera. Argazki nagusian, atzo Navarrarenan egindako ekitaldian saritutako 13 pertsonak, Nico Williamsen presentziarik gabe, gripe prozesu baten ondorioz. Titularrean, talentu handia. Nico Williams Naiara Irigoyen eta beste 11 nafar kirolariri aitorpena. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Naroa Elizalde pilotari nafarra hil egin da. Beste alde batetik, Willy Toledo aktorearen arabera, biktimak aitortu ditugu, baina borreroak seinalatu gabe jarraitzen dugu. Jarraian, Ega Adarra kanaleko urarekin ureztatu ahal izango da. Eskuineko berrietan, batetik gobernua alzorizetik aldendu da HTaren etorkizunari buruz. Bestetik, Nafarroak arautzen du adingabeak jokotik babesteko. Jarraian, Lizarrako udalak PSNko zinegotzia salatuko du, dirua bidegabe erabiltzeagatik. Gainera, Mazon bertsoz aldatu da dana arratsaldean inguru judizialaren aurrean. Azkenik, Sortzenek familia migratzaileak animatu ditu euskarazko eskola publikoa aukeratzera. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako familia medikuentzako LEPak bere 73 plazetatik 26 baino zitu bete. Lanpostu huts gehienak lanpostua lortu ondoren eskatutako eszedentziak dira. Argazki nagusian Tuterako tren geltokia dugu. Diario de Navarra egunkariak foro bat antolatu du gaur arratsaldean Uneden. Titularrean, abiadura handiko trena inkognita iparretik egora. Badirudi Gasteizek argitzen duela Euskal Y-aren inguruko zalantza. Tuterakoa desagertzen ez den bitartean. Eskuineko berrietan, alde batetik gobernuak aurrera jarraitzen du zorra kenduz, naiz eta PP planto egiten ari den. Beste alde batetik, Nafarroako neskazaritzako elikagaien sektoreak NPB errazagoa eskatu du. Jarraian, Lizarrako alkateak PSNko bozeramailea salatu du dirua bidegabe erabiltzeagatik. Goiko berrietan ezkerrekoan Iruñeko Santa Ana plazako erraiak. Eskuinekoan Nafarroako kirola saritua izan da. Gararen titular nagusian lakuak ez du argitu zergatik ez zuten Agredo lehenago eraman ospitalera. Ez dakit akatsa edo utzikeria izan zen. Esan zuen, Bigen Zupiria sailburuak ertzaintzak Agredo atxiloketan lesionatuta epakuatzeko izan zuen atzerapenari buruz. Argazki nagusian, gizonezkoen Errealaren atzoko partidaren une bat dugu. Titularrean Errealak epikari eutsi beharko dio Madrilen. Talde donostiarrak aurre egin zion Real Madridi norgehiagoka bizi batean, baina Lunin atezain madrildarra, horma geldiezina izan zen. Imanolek ez zuen ezer gorde eta taldea eta zaleak ustu egin ziren dena eman arte.
Endritz gazteak kontraerasoan egindako tanto batek alde zuria jarri zion kopako final aurrekoari. Kartuja urrunago dago eta Errealak epikara jo beharko du. Erdiko berrian, Torresek proposamen bat eskatu dio kanpoko aholkularitza enpresa bati. Eskuineko berrietan, alde batetik, grebak milaka irakasle kalera atera ditu Bilbo, Gasteiz eta Donostian. Beste alde batetik, Pradaleseko gobernuak muga gehiago jarri dizkio ibilgailu pribatuari. Jarraian, Meniere sindromea, bizitza mugatzen duen gaixotasun ikustezin eta kronikoa. Amaitzeko, Gazan atxilotutako osasun langileei egindako abusu sistematikoak salatzen dituzte. Berriaren titular nagusian, Uztarritzeko kolegio katoliko bateko bortizkeria salatu dute ikasle hoiek. Kontatu dute San Frantses Xabierkoa ikastetxean zigor gogorrak, zafraldiak eta humilazioak pairatu zituztela. Bortxaketa baten testigantza bat ere eman dute. Gilesen arabera, irakaslea maitik maira pasatzen zen zafraldiak eta muturrekoak ematera. Argazki nagusian, irakasleen eserialdia atzo Bilbon. Titularrean, irakasleak 3. greban. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola publikoetan mobilizazio eguna izan dute berriz ere. Beheko berrietan batetik Zupiriak onartu du Donostian atxilotu duten emakumearen auzian ez zela protokoloa bete. Bestetik Lisa Otto dugu, Johannesburgoko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea dena. Honen hitzetan, migrazioa ulertzeko gaur egun dugun erak ez ditu kontuan hartzen klimenaren ondorioak. Goiko argazkian, Joana Jalzuet Donostia Arraun Lagunakeko patroiaren argazkia dugu. Joanaren arabera, gaitasuna lortu nahi nuke arraunlari bakoitzari bere onena ateratzeko. Eskuineko berrietan, alde batetik Ukrainiak ez du itunik sinatuko AEBek segurtasuna bermatu ezean. Beste alde batetik EH Bilduk ez du babestuko EAJak eta PSEek proposatu duten zerga erreforma. Jarraian, fikziozko 6. filmu luzea fintzen ari da Moriarty ekoiztetxea, Maspalomas izenekoa. Bukatzeko Naroa Elizalde pilotaria zendu da 27 urterekin. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, familia migranteak ere ekarri nahi ditu sortzenek de eredu publikora. Migratzaile familiak erakarri nahi ditu sortzenek euskarazko eskola publikora. Horretarako aurre matrikulazio garaia iristear dela de eredua aukeratu euskara guztiontzat goiburuarekin animatu ditu guztiak. Eskuineko berrietan, goikoan, Peru Galbete eta Malko bat gaur Zaldiko Maldikoko hotsegunean. Arratsaldeko 8 tardietan doako sarrerarekin Zaldiko Maldikon arituko dira bi musikariak. Gitarra eskutan Peru Galbetek eta Malko baten gilean dagoen Beñat Bidegainek hotsegunak musika zikloan parte hartuko dute. Behekoan gazteentzako deskontuak 2 hilabetetan uztailetik aurrera. Doakoa izanen da 15 urtetik azpikoentzat eta 15 eta 30 urte artekoek prezio erdia ordainduko dute, hiri garraioan. Gainontzeko tarifa orokorraren deskontua mantendu, baina 40%. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Ilargi Angulorekin gaude, Lab sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunon, bai. Bueno, azken aldian, bilabesen gidarien lan usteak gertatu dira, ezta? Eta, bueno, zein da langile hauen egoera azken aldian? Bueno, badaramate pairatzen egoera kaskarra. Egia da, jadanik langile hauek bizi duten egoera, bueno, gidari guztiak, ez bilabesetakoak, bai, gidari guztiak pairatzen dituzten lan egoerak badirela, hori lanpostuak ematen dituen baldintzak. Esan, 8 orduz pasatzen dituztela seritak, vibrazioak, soinuak, guzti hori gehituta. Orain arte bilabesetan bilabes hauek dituzten mantenimendu falta, hori areagotzen du lan baldintza horiek kaskarragoak izatea. Eta hori baita ere gehituta lan hitzarmenean sartzen, orain negoziatzen egon dira,
eta lan hitzarmen horretan baita ere iteak bajan hartzen baldin badute ez dute ehuneko ehuna kobratzen, beraz hau eragiten duena da langile askok lanera joatea gaixo, minarekin edo dena delakoa. Orduan guzti hori batuta egoera nahiko txarrean daude. Eta lan baldintzen okertze hau noiz areagotu da? Beraiek komite bezala daramate ia 2 urte edo agian gehiago mantenimendu falta hau salatzen. Baita ere komunak behar zituztela, aurreko pliegoan ja sartuta zegoen 2025erako egon beharko zirela jarritak 16 komun eta ez dira jarri. Hori lagunduko luke nahiko haien lan baldintzetan. Eta mantenimendu falta hau, esaten nuen bezala, daramaten ikuste dut hori 2 urte horrela salatzen, pasaren urtean egin zuten komite bezala 2 nola salaketa urte hasieran, egin zutena izan zen kalera atera ziren autobus guztietan begiratu autobus bakoitza zer zuen gaizki, baina denetarik. Gurpila gaizki, argia gaizki, ateak ez zirela ondo izten, berogailua ez zijoala, eta horrelako gauzak, nik uste dut, hori ez ditut datua gogoratzen, baina iaia ehuneko 80 atera zen arazoren bat zuela, bat edo asko gehiago. Eta arazoa hasi zenetik edo areagotu zenetik, zer nolako bilakaera izan du okerrera joan da? Zerbait lortu da 2 urte hauetan? Nik esango nuke estabilizazio bat izan dela, ez da hobera joan, ez da okerrera joan, baina gauza da, nahiz eta salatu egin, ez dela hoberera joan, orduan okerrera ez dakit alden joan baita ere, egia esan da. Eta zenbat eguneko lan uzteak egon dira, zeintzuk dira haien aldarrikapenak? Orain dela aste bat hasi ziren, orain dela 2 aste, orain ez dut gogoratzen, baina prentsa aurreko bat egin zuten komite bezala, non aldarrikatzen zuten hori zergaitik egingo zituzten paro hauek. Paro hauek izan ziren pasaren astearte eta ostegunean, goizeko 6-etatik 8 arte, bilabesak atera baino lehenago, han kotxera zen elkartzen dira, eta komite edo greba komiteak ikusten duena da, ateratzen den autobusero zerbitzu minimokoak direla, eta deitutak zituzten lan uste hauek pasan asteko astearte eta ostegun, eta aste honetako astearte eta gaur izan da azkeneko lan ustea. Egia da gaur azkeneko deituta zegoen lan ustea dela eta komitea bildu behar zela, eta erabakiko dute ze aurrera pausoak eman. Eta erabiltzaileek nabari izan dute lan uste hauek? Nik uste dut azkenean oso garrantzitsua dela Iruñerriko bizigarraioan bilabesak, eta bai nabaretu egin dela, baina egia da lanera iristea 15 minutu beranduago, esango nuke bai intzidentzia egin duela, baina ordu batean normaltasun egiten dela. Lan uste hauek signifikatiboak dira, nire ustetan. Eta gero langileen artean mobilizazioak aurrera eramateko batasuna egon da, edo batzuk gauza batzuk pentsatzen dituzte eta beste batzuk? Baina da, lan hitzarmena negoziatzen hasi zirenetik, beti egon direla komite bezala lan egiten, beti egon aldira desadostasunak, baina beti aurrera eraman dute unitate hori, bateratasun hori, eta paroak deitzerakoan baita ere egin zutena izan zen asanblada bat langileekin proposatu zieten komitetik haiek usten zuten bidea, lan uste hauek, asanblada
babestu zuen ideia hori, eta egia da, hori nabaritu egin dela, zelan uste hauetan bakarri zerbitzu minimoak atera direla, eta kontzentrak baita ere oso ugariak izan direla, babesa izan dutela langilearen aldetik. Eta nortauka bilabesak noren menpe daude edo nortauka hobetzeko eta mantenitzeko erantzunkizuna? Bale, erantzunkizuna izango esan behar da, bilabesak Iruña herriko biztanle guztienak direla. Gureak dira, gu ordaintzen ditugu, mankomunitateak ditu. Autobusak nola mobiliario bezala mankomunitateak dira, mankomunitatearenak dira. Egiten duenan mankomunitateak zerbitzu hau externalizatu edo pliego bat atera eta enpresa pribatu batek hartzen duela gestioa. Orduan, enpresa honen ardura bai dela langile hauek eta bai instalazioak eta autobusak ondo gestionatzea. Baina, mankomunitatearen ardura da hori begiratzea ongi betetzen dela. Osea, biak daukate pizkat bai, gure errua, ez? Hori da, azkenean denok badakigu zer gertatzen den horrelako pligoak ateratzen direnean eta enpresa pribatu bat etortzen denean zerbait gestionatzera. Enpresa pribatu batek bere etekinetatik ez du diruak kenduko, baizik eta egiten dutena normalean da, mantenimendutik edo langileen soldatetatik kendu. Eta ez dago aukera gestio hori mankomunitateak eramateko? Bai, aukerarik izan. Bai, publikoa eguneko egunean izatea, bai, segurazki baietz. Eta ez da inoiz horrela izan? Nik jakidan ez. Eta nolakoak izan dira negoziazioak, norekin izan dira mankomunitatearekin edo enpresa pribatuarekin? Hori, lan hitzarmena negoziatzen da enpresa pribatuarekin. Bai, langile hauek esango dugu enpresa pribatuaren menpen daudela. Orduan, lan hitzarmena negoziatzen da enpresa pribatuarekin. Baina bai uste dugu mankomunitateak arduraduna bezala, baita ere, hori egon beharko litzateke gurasatasuna edo nolako bait egiten eta saiatzen bi aldeak esertzera laguntzea edo esatea arreba moduan egitea, ez? Eta bideratzea hori zerbitzu on bat egitea. Eta langile hauek posik egotea baita ere. Azkenean, bilabesen irudia dira, egunero. Eta enpresa pribatuarekin nolakoak izan dira negoziazioak orain arte? Bueno, esango nuke, hori, hasi ziren negoziatzen orain dela urte bat baino gehiago. Nahiko pausatuak izan dira edo aurrera pausorik ez da izan, edo handirik. Esango nuke geldituta zegoela negoziazioa ez zuten adostasun batera iristen, enpresa ja plantatu egin zen, nolabait. Eta aurreko urrian zuten azkeneko bilera, eta komite bezala aurkeztu egin zutena izan ziren 3 puntu, amankomunean, nondik ez ziren mugituko. Non KPIa bermatzea den, gero 10 ordu geistea urteko jardunaldian, eta barkatu, ez dut beste gogoratzen, eta iteak lehen aipatu dudan bezala, eguneko egunean ordaintzea. Egia da, hori, ez dela aurrera pausorik egon, enpresak argudia etzen du KPIa ez bermatzeko, bai orain arte lan hitzarmenak hartzen zuela KPI hori, baina orain argudiatzen du ezin duela ordaindu mankomunitateak pliego horretan agertzen delako mankomunitateak enpresa honi ordainduko diola urtero funtzionarioen igoera bakarrik. Orduan, berak esaten du bakarrik igoera hori egin aldiola baita ere langilei. Eta, bueno, egia esan da, bildu behar ziren berriro, baina aurrera posori gabe.
hori beti argi izan behar dugu, enpresa honek ez duela galtzen. Bueno, plantatu egin zirenean langileak, enpresak esan zuela, lan usteak izan da, esela berriro eseriko. Eta, bueno, aipatzekoa baita da ere da, enpresa honek Llobregaten balduela baita ere autobusen kudeaketa bat, eta baita ere gatazka berberan daudela, bai mantenimendu faltagatik, eta baita ere eros ahalmena galerarengatik. Eta honetan, Nafarroako gobernuak esateko zerbait dauka? Bueno, esateko bai, ez dut uste, nik uste dute mankomunitatearen ardura dela. Baina, bueno, gutxienez bai Nafarroako gobernuak agian zerbitzu minimo hain eszesiboak edo hain gogorrak ez jartzea, lan uste hauek irudia emateko edo aukera emateko greba egiteko aukerari, agian bai lagundu ahalko zukeela. Bueno, beti laguntza da, inork, laguntzeko prest dagoen guztiak gonbidatuak daude, baina. Eta lan hitzarmenaren aldaketa horretan edo eraldaketan, ez daukaz zer esatekorik? Hori nor barkatu? Nafarroako gobernuak. Ez dut uste. Azkenean mankomunitatea da zenbait Iruñerriko zenbait udalek osatzen duten ente publiko bat, eta bueno, ez dut uste gobernura iristeko modukoa izango, bai, agian okrera joaten baldin bagara, agian sartu beharko zen, baina ez dut uste. Agian gehien bat da udaletxeen kudeaketa edo... Eta nola ikusten duzu hurrengo asteen egoera? Mobilizazioak daude aurreikusiak, ez? Hori, gaur azkeneko lan uste izan dela, komitea bildu egin da, ez dakit oraindik zera adostu egin duten, baina bai aurrera egingo dituztela mobilizazioekin, seguro, baina ze formatutan edo nola egingo dituzten segunetan hori oraindik adosteko dago, eta lehen aipatu dudan bezala Llobregaten badutela gatazka berbera, pentsatuta dutena da agian TCC-ko zentrua badagoela, orduan beraiekin elkartzea eta mobilizazio batan irudikatzea, hori, ze nolako dinamikak ematen dituen enpresa honek. Eta zure ustez, zer nolako garrantzia dauka Vilabesa bezalako garraio publikoa hemen Iruñean? Bueno, nik uste dut, ez dakit, baina denok erabili dugu noiz bait asko edo gutxiago Vilabesak, eta badago jendea non Vilabesak dira ezinbestekoak, esan nahi dut ikasleentzako, lan egitera joaten den jende askorako, ospitaletara joateko, nik uste dut zerbitzu hau eta horregatik publikoa izan behar da, eta da esentziazkoa delako. Orduan niretzako garrantzi oso handia du, ez denok ez dugu kotxe bat izateko aukerarik, eta baita ere, hirian zehar, gero eta kotxe gutxiago baldin badaude, asko zobe. Eta nola ikusten duzu egoeraren jarraipena, nola uste duzu ezakit zer gertatuko dela? Bueno, bani eskatuko nioke mesedez mankomunitateari hemen sartzea, ze badakigu aspalditik bizi ditugun egoerarengatik enpresa honekiko zein den bere jarrera eta ez du galtzeko. Mankomunitateak ez baldin badio esaten hau gaizki egiten ari zara edo salatzen baldin badio bere egoera edo zerbitzua gaizki egiten ari duela edo ez da mugituko. Orduan aurrera begira ikusten ditut mobilizazio gehiago, mankomunitatea edo enpresak esertzen den arte, enpresak esertzen den arte ez da bakarrik esertzea borondatearekin, klaro. Eta, baita ere biztanlearekiko nik uste dut denok mugitu beharko ginateke, ze gure zerbitzua da.
denon zerbitzua, eta zerbitzua ondo kudeatuta eta gestionatuta egon barko litzateke. Eta langileak nola ikusten dituzu? Haserre daude, borrokan jarraitzeko ezakit, binarekin? Ikusten ditu gogoekin, egia da. Eta aipatu behar dugu baita ere, lan uste hauek eragiten duena da haien eros ahalmena baita ere galera hori beti dagoela hor. Azkenean galtzen duena langilea dela. Ze lan uste hauek ez dute ez enpresak, ez mankomunitateak dirua galtzea eragiten. Autobusa hartzera doan pertsonak itxoingo du 15 minutu gehiago, baina tiketa ordainduko du berbez. Berdin. Orduan enpresak dirua ikusten du saltzen, berdin. Nahiko kaskar, egia esan da. Badakigu enpresa honek ez duela normalean esertzeko borondaterik, eta hori, ikusi beharko dugu ze nolako mobilizazioak, komiteak erabakitzen ari du, hori, bizi duten egoera bizibilizatzeko, eta baita ere, hori, biztanleriok baita ere babesa emateko langile hauei. Eta ilargia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari mezuren bat bidali? Ez, esan dudan bezala orain, bai esango nukeela hori, denok ardura dugula hemen, eta agian mobilizazioetara hurbiltzea eskertzen dela, babesa hori nabaritzea baita ere langilei indarra ematen diela, orduan hori, denon bilabesak direla, eta ez dela bakarri langile hauen lan baldintzen ardura, baizik eta denon behar dugun zerbitzu on bat den alde. Ilargi, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta egoera gurekin partekatzeagatik. Zuei, mila esker. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur zerua lainotuago ikusiko dugu. Erdi mailako hodeiak eta goi hodei zuriskak nagusituko dira. Momenturen batean, hodeitza hau zertxobait trinkotu daiteke eta probabilitatea txikia bada ere, baliteke modu isolatuan euri tantaren bat uztea. Dena den orokorrean ateri egongo da. Haizea ahul ibiliko da eta arratsaldean ekialdetik finkatuko da. Eta temperatura maksimoak atzoko balio berdintsuetan geldituko dira. 14-15 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean eta 12 gradu artekoak gainerakoan. Ostiralean temperatura 2-3 gradu jaitsiko da. Zerua hodeitsu agertuko bada ere, momentu batzuetan zulatu eta ostarteak irekiko dira. Orokorrean ateri egongo bada ere, baliteke lekuren batean euri zarrasta txikiren bat botatzea. Haizea ekialdetik edo ipar ekialdetik ibiliko da eta giroa hoztuko du. Temperatura maksimoak 10-13 gradu artekoak izango dira. Izotza egin dezake Araba eta Nafarroako hainbat zonaldeetan. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain Oier Zunigarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, osongi. Poste naiz, ongi etorria. Eta, Heresia lana orkestera zatoz, zuk sortutako lana, ezta? Eta horrekin sartu bainoren kontatu iguzu pixkat zure ibilbide profesionala. Zezaia izaten den hau batzutan ez laburu hiltzea. Nik arte ederrak ikasi nituen Bilbon, gero arte dramatikoa, eta bada bazakit 11-12 bat urte modu profesionalean antzerkigintzan aritzen naizela, ilustrazioak eta marrazkiak ere egiten ditut, beraz bi mundu horien artean ibiltzen naiz saltoka. Eta zer da Heresia? Heresia da pieza eszeniko bat, doluari eskainitakoa edo agurrari eskainitakoa. Pieza eszenikoa deitzen dugu, ze
antzerkia da, berez, ez, antzokian egiten delako eta antzerkiaz baduelako, edo antzerki lenguaia erabiltzen duelako, baina antzerkia zaratago erritu handi bat da, ez? Antzerkia erritua baldin bada, ez, edo erritu gisa sortu bazen ere, hemen egin nahi izan duguna da dolu esperientziak edo gertuko norbait hil zaigunean bizi ditugun emozio guzti horiek nolabait askatzea eta lasaitu hartzea pieza eszeniko baten bidez, non erritu forman nahastu egiten diren hitza, musika, dantza eta bar. Eta esan bezala, zuk sortutako obra bat da, eta zergatik sortu zenuen behar bat zeneukan hau sortzeko? Bai, dena sorkuntzan beti ez, abiatzen gara olako bulkada batetik ez, edo behar batetik. Eta kasu honetan oso zehatza izan zen ez, gure ama hil zen. Eta, nik somatu nuen nola oso azkar egiten ditugun gaur egun horien artean dolu prozesuak ez, edo ez diogun nahikoa lekurik ematen ziurrenik hirigune handietako bizi modura egokitu gara, baita herri txikiagoetan ere, eta norbait hil, 48 ordu tanatorioan egon, eta ematen du ja min hori eta hutsune hori desagertu egiten dela, ez. Orduan ni hasi nintzen hainbat praktika artistiko garatzen, nire kabuz, bakarrik eta modu intimoan, marraztuz eta olako erritu txikiak egiten, ez, amaren gabezia hori nolabait osatzeko. Eta momentu bat heldu zen non sentitu nuen beharra ere hori partekatzeko azkenean antzerkigilea naiz eta antzerkia oso kolektiboa da, ez, eta partekatzekoa eta sentitu nuen behar hori nolabait beste forma bat eman eta publikoarekin partekatzeko ideia horiek edo buruan nituen emozio guzti horiek. Eta zeintzuk dira pixka bat helburuak, igual ez dituzu markatu, hauek dira helburuak, baina igual sortu dira sortze prozesu horretan. Bai, azkenean hori agian nola sortu zen oso bulkada intimotik, gero sormen prozesuan murgiltzen zaren heinean eta ekipo bat sortzen duzun heinean, bai markatzen dituzu ez. Pieza eszenik honek zer lortzea nahi dugu ez. Eta nik uste dut, askotan aipatzen dut ez, ez da doluaren minaren errepresentazio bat, ez? Ze gainera oso zaila da hori egitea norberak baduelako bere dolua bizitzeko manera eta bere minak eramateko manera, ez? Orduan guk proposatu duguna da, edo helburua duena da, elkarrekin, publikoa eta holtzan gaudenak eta hor gertatzen den hori, bilakatzea agur batean, ez? Edo despedida erritu txiki batean, ez? Antzokiaren babesean eta antzerkiak ematen digun estalpe horretan, ez? Orduan helburua argia da eta da agur bat esatean norberak nahi duenari eta gogoa duenari eta denok elkarrekin olako botatze bat egitea eta bereziki bizitzari gorazarre bat egitea du helburu piezak, ez? Ze aipatzen nuen bezala oraintxe ez, triste izatetik gutxi du piezak eta argi asko duen antzezlan bada, ez? Non, heldu egiten diogun, hemen gaudenok geratzen zaigun honi, ez? Bizitzari. Eta nola izan da sortze prozesua, ze, klaro, dolua antzerki batean irudikatzea, ez da erraza. Ze gainera, zuk ulertu dezakezu modu batean, nik beste batean. Bai, ez da bat ere erraza, ez? Eta nik uste dut zentratu ginela bereziki ze ibilbide egiten den, ez? Doluan, hori izan genuen pixkat ardatz. Egia da dela zerbait zientifikoagoa, ez? Edo psikologoek eta erabiltzen dutena, ez? Baina baditu faseak.
Eta fase horiek erabili genituen pixkat gure ikuskizunaren ardatz izateko edo bizkarrezur. Baina gero, horietan, egin genuena izan zen, nola jada ez nengoen bakarrik eta lantalde batekin nengoen, nik proposatu nizkien hainbat estimulu edo hainbat ari sormenerako, ez? Eta askotan ariketa txikien bidez joan ginen sortzen, eta bereziki azpimarratzen prozesu horretan, ez? Norbaiten falta dugunean edo norbaiten heriotza transitatzen ari garen ibilbide horretan, unibertsalak edo errepikatzen diren hainbat emozio eta jarrera eta ekintza, ez? Horiek izan ziren pixka bat azpimarra egin genituenak gerora lenguai eszenikoen bidez eraman ditugunak pieza sortzeko. Orduan, izan zen pixka bat ariketak eta guazen murgiltzera pixkat mundu honetan, eta horietatik azpimarratu genituen hainbat gauza, ez. Eta oso begibistan izan ditugu errituak, ez? Erritu bat egin nahi genuen. Ez hainbeste historia bat kontatu, pertsonai batzuekin, ez nolabait distantzia bat sortuz publikoarekin, baizik eta kontrakoa, ez? Hau da, pertsonaiek ez dute izen jakinik, ikuskizunean ikusten dugu ama hil dela, baina ama hori dolu haundi edo heriotza haundi baten simbolo gisa, ez, edo metafora gisa. Eta orduan horrek permititzen digu publikoak ere distantzia hori pixkat ekiditea eta ikustea, ez, proiektatuta ekintza eta hitz horietan, ez, holtzako ekintza eta hitz horietan bere burua, ez. Orduan begibistan izan genituen asko dolu errituak ez egiten ditugunak oso modu inkonsientean, ez? Baina normalki errituak oso gauza zehatzak, ezagunak eta errexak izaten dira, gauza bat ez dakit non utzi, gauzak batu eta kutxa batean gorde, zerbait erre, zerbait ez dakit zuhaitz bat landatu, jan, hitz egin, edan, ez? Horiek dira errituak guretzat, ez? Komunitateak oso garbi, irakurri eta identifikatu ditzakenak, ez. Eta zaila egin zaizu publikoarekin konektatzea? Bazen erronketako bat, hau sortu genuenean, eta beldur handietako bat, ez. Eta harrigarria da, ze ongi konektatzen duen pieza honek publikoarekin, ze heriotza guztion bizitzetan presente dago, bizitzak ez du zentzurik heriotzari gabe, hau da, jakitun gara honek baduela epemuga bat, ez? Eta horregatik miresten dugu hainbeste bizitza, ez? Eta bizitzak ematen dizkigun estimuloak, pozak eta bar, ez? Orduan bada zerbait oso ongi konektatzen duena piezan publikoarekin. Izan gertu senide edo lagun edo maite dugun pertsona bat hildakoa, edo ez, oso presente dagoelako denok bizi izan dugu gure bizitzan, ez? Ez bada amona, izan da osaba, edo urrutiko lehengusu bat, edo anaia, edo arreba, edo ama, edo aita, ez? Orduan bada zerbait oso azkar konektatzen duena, ze aipatu bezala identifikatuta sentitzen gara pertsonai horiekin, izenik gabeko eta doluri gabeko eta agian abstraktuagoak diren pertsonai horiek edo historia horretan, ze ekintzak oso konkretuak dira, eta denok esaten du, hau nik ere egin nuen, edo niri ideia hau ere burutik pasatzaidan, edo hau ikusi dut, nik ez dut egin, baina ikusi dut amona horrela, ez, dolu egoera batean, edo dena delako, ez. Eta, klaro, hain pertsonala izan da zure lana, nola bilatu zenuen zure lan taldea? Aukeratu zenuen, ezakit, konstienteki? Bai eta ez, beti dago nahasmen bat, ez? Nik oso bulkadekin lan egitekoa naiz, ez? Eta sentitu nituen olako intuizio txiki batzuk.
gustatzen zitzaidan 3 pertsona egotea oholtzan, ez? Bakarra oso gogorra da. Bi, oso orekatua da eta hirutik aurrera beti hautsi egiten dira dinamikak, ez? Eta ez egonkorragoa da 3 zenbakia eta 3 pertsona oholtzan egotea. Eta banekien dantzak presentzia bat izan behar zuela eta orduan jo nuen nintzen pentsatzen eta burura etorri zitzaidan Eneko Gil dantzaria, oreretarra bera. Bistaz ezagutzen nuen, bere lanak ere bai, eta pentsatu nuen, uste dut oso ongi moldatuko garela, eta ala izan da. Eta berak badu zerbaitez konektatzen gaituen agian doluak ere baduen honekin ez, vertikalidade batekin ez, edo gehiago zeruarekin, espiritualtasunarekin, sinestu ala ez, baina zerbait emozionalagoa edo vertikalagoa ez. Eta gero orekatzeko pentsatu nuen, beste adin tarte batetara joan beharko ginateke, emakume bat, eta tartean burura etorri zitzaidan Belen Cruz, ez genuen elkar ezagutzen, eta Belen Cruzek badu traiektoria luzea antzerkian, 60 urtetik gora ditu, eta txikia da, baina indarra handikoa, eta justo Enekoren beste muturra ekartzen zuen, ez? Gehiago lurra eta beste simbolo edo aspektu batzuk. Eta esan, ze kombinazio ederra, ez? Telefonoz deitu nituen eta instantean baietz esan zidaten, iaia hori apenas elkar ezagutu gabe eta halako pieza ausart eta komplikatu batean murgiltzeko, beraz oso pozik nago. Gero, ekipoa osatzen joan nintzen, argiztapenean Ferminizko egonda diseinuan, txikitatik ezagutzen dugu elkar, ikastolatik, berak ere ama galdua zuen, orduan pentsatu nuen, ikuspegi honek ere, askotan alor teknikoa uzten dugu kanpoan, baina argiztapena oso importantea da arte eszenikoetan, eta gainera pieza honetan ere badu narratiba bat, eta badu ibilbide bat, oso ongi ulertu eta ejekutatu duena Ferminek, Hitz Iriartek lagundu zigun kantuekin, Laguna eta esan nuen berak lagundu behar digu bai ala bai, eta eszenografiarekin ere Orekari estudioko lagunekin egin nuen, bereziki Joar Cabo de Villarekin, berak ere justo momentu horretan amona galdua zuten eta banekien bere sentsibilitatea eta bere ekarpena funtsezkoa izango zela. Eta hola izan da, intuizioak eta pixkat zorteak egin du ekipoa erabat murgiltzea pieza honen sorkuntzan. Eta zer moduz moldatu zarete, eta zer moduz moldatu da ekipoa zure piezara? Oso ongi, egia esan. Ze hasieratik ez da izan gauza inposatu bat, baizik eta denon artean sortzen joan garen gauza bat, eta nik uste dut gaiak merezi zuen lasaitasun eta respetuarekin egin dugula, ez? Ardura askorekin, baina azkar izan gabe eta pixkat gauza bakoitzari bere denbora ematen, ez? Eta guztiek genituen ideiei ere leku bat ematen. Ze lehen aipatu da bezala dolua oso anitza da, ez? Eta esperientziak ere oso anitzak dira, eta norberaren esperientziak heriotza batekin edo bestearekin oso ezberdina dira, pertsona horrekin izan duzun harremanaren arabera, emozioen arabera, zu nola zauden momentu horretan horren arabera ere bai. Orduan pieza honek ere behar zuen pixka bat ikuspegi eta prisma gehiago irekitzea, eta beraz lana oso ederra eta oso atsegina izan da bai. Eta lana hain zurea izan da, ez zara oso zorrotza izan zure buruarekin eta gainerako taldearekin? Egiazki ez, eta zorrotza izan naiz eta izan gara, nik uste dut zerbait ederra egitearekin, ez? Ez izateko gauza ilun bat eta hori izan da kezka nagusi bat, ez izateko gauza sobera triste bat eta sobera iluna, ez?
Ze hori badakigu duela doluak, baina guk nahi genuen benetan erritu bat egin, erritu eszeniko bat egin, osatzeko doluaren mina. Eta beraz, osatzeko baldin bada, presente egon behar zuen maitasun askok, argi askok, eta bentan hori izan da ardura. Nola egin guztiok gustora egoteko eta transmititzeko publikoari askatasun edo askatu sentimen hori, ez? Nola uste duzu ateratzen dela publikoa zure obratik? Uste dut oso eskertua ateratzen dela. Emozionatuta ere, ezin dugu ukatu, ez, gaia potolo bat da, ez, eta emozionatzen gaitu, eta gauz barneak ere mugiarazi ditzake, ez, batzuei gehiago, beste batzuei gutxiago, ez. Baina oroar bueltan etortzen zaizkigun hitzak oso ederrak dira. Jendeak eskertzen diogu asko pieza eszenikoa, jendea nolabait ateratzen da ere agian zama intimo eta pertsonal gisa sentitzen dugun hori bapatean partekatua eta zama arindua bezala, ez? Sentsazio horrekin ateratzen da jende asko. Eta jendeak bereziki eskertu egiten digu espazio hori eman izana, ez? Agian norberaren intimitatetik eta sekretutik antzerkiak eta antzokiak ematen digun leku seguru horretan modu kolektiboago batean partekatu ahal izan dutelako, ez? Emozio horiek, oroimen horiek, irri horiek eta maitasun hori, ez? Eta obran ere kode desberdinak erabili dituzu, ezta? Zeintzuk dira hauek? Bai, kode asko daude, aipatu bezala, nahastu egiten da hitza, ez? Aipatu bezala pieza eszenikoa da eta antzerkitik oso gertu dagoen gauza da, antzerkia ditu genezake, ez? Ze muga horiek askotan oso lausoak dira, baina badu dantza, badu kantua ere bai, eta badu ekintza, ez? Zentzu horretan nik uste dut dela kode nabarmenena, ez? Agian antzerkiak duen edo ohiko narratibak, ez, antzerkian duten historiaren planteamendua, pertsonaiak, ezak zer, ez, ibilbide konkretu bat, historia konkretu bat horretatik urrun gaude, beraz kodea bestelakoa da, hemen eta orain gertatzen den gauza bada, erritutik gertuago edo ekintza erritualetik gertuago. Eta orduan nahastu egiten dira hitzak, ekintza erritualistikoak, ez, gauzak utzi, jarri, egon, begiratu, dantza, kantua, eta nahasmasa horretan gertatzen da, ez, gertatzen da ekintza eszenikoa eta oso poetikoa den pieza bada, beraz, kodea hori da, ez? Norberari ematen diogu aukera sartzeko, ateratzeko, nahi duen sakontasunera heltzeko eta bere ikuspegia edo irakurketa propioak egiteko, ez? Eta pozik zaude egindako lanarekin? Oso pozik. Ja 3 urte estrenatu genuela, 50 piko herri zapaldu ditugu Euskal Herrian, Euskara hutsean sortutako pieza bat eta Euskara hutsean eman dugun pieza bat da, beraz oso kontent gaude 50 herritan zabaldu dugulako pieza hau. Ez baita erraza, eta importantea da beti azpimarratzea euskarazko antzerkiak bizi duen egoera, eta euskarazko antzerki pieza batekin, euskara hutsean ematen dugun pieza batekin, Euskal Herrian 50 plaza zanpatzea, zenbaki polita da. Gehiago nahiko genuke beti, baina proiektu guztiek hasiera bat duten bezala, amaiera bat izan behar dute. Eta uste genuen orain zela momentua ere modu kontziente batean itxiera bat emateko, ez? Bestela askotan geratzen dira proiektuak hor ahanztura horretan, eta noiz izan zen azken emanaldia, ez? Eta hori, ez? Izan zen hura. Eta guk nahi genuen ez, izan zen
azken emanaldia hau izan zen guk erabaki genuelako eta nahi genuelako nolabait modu kontziente horretan itxi ziklo bat, ez? Eta horretan gaude, azkeneko ondar honetan, urrengo asteko ostiralean, martxoaren 7an izanen da azken emanaldia, Euskal Herriko azken emanaldia, hemen Iruñan, Nafarroko Antzerki Eskolan, eta pozik, jada egona ginen Iruñan, eta Iruña herrian, Zizurren, Atarrabian, eta baina, bueno, Iruña nire etxea da, eta gogoan nuen ere azken emanaldi hori etxean ospatzekoa. Eta esango zenuke zure dolu propioan ere lagundu dizula obrak? Bai, zalantzari gabe. Uste dut, edozein sormen prozesuk laguntzen dio norberari, ez? Eta ikusleari, eta uste dut oroar arteak eta sorkuntzak heldulekuak ematen dizkigula gertatzen zaizkigun gauzak ulertzeko, edo geure buruari galderak egiteko, edo zalantzak pausatzeko, ez, jendartean. Eta zentzu horretan oso aberasgarria da berez, ez? Baina kasu honetan hain bulkada intimotik abiatu den gauza bat, eta gainera hain gertutik izan da, ez, hori amaren heriotza eta amaren falta hori oso aberasgarria izan da erritu hau plazaz plaza partekatzea, jende askorekin partekatzea, modu kolektiboan bilakatzea transito hau, ez, edo emozio hauek. Eta oso aberasgarria bereziki emanaldi bakoitzeko niretzat pertsonalki oso amari eskainitako lan bat eta pieza bat izan da, ez? Eta horrek nolabait barneak arintzen ditu asko, ez? Jada piezak, lehen aipatu dudan bezala, lortzen baldin badu barne horiek arintzea, ez, publikoarengan, pentsa guregan, ez, emanaldia, sorkuntzan eta emanaldia eman dugun bakoitzean, arindu hori geroz eta sakonagoa izan da. Osea, behar zen agur baten moduan ere hartu duzu. Bai, eta agian hau egin izan ez banu beste modu batean arinduko genituzke barne horiek, ez, azkenean denok bilatzen ditugu manerak, ez? Baina behin egin dugula, bai, izan da oso sakona eta oso aberasgarria, eta uste dut beharrezkoa sentitu nuen egitea eta beharrezkoa izan dela. Eta jendearen feedbacka nola izan da? Aipatu bezala oso ona eta jende asko errepikatu du, eta ez da oso ohikoa hori arte eszenikoetan, ez? Beraz, zerbaitek mugiarazten du publikoa, ez? Eta plaza bakoitza izan da mundu bat, herri bakoitza mundu bat da, eta herri bakoitzean idiosinkrasia txikiak daude, ez? Eta herri horretan harremantzen dira gauzekin modu batean, eta beste batean beste modu batean, eta badira herriak askoz ere espresiboagoak, ez? Edo beste plaza batzuk barnera begiratzekoak, ez? Baina guztietan esker honeko hitzak izan ditugu, eta uste dut beharrezkoa zela pieza hau, gure herrian, eta beharrezkoa sentitu duela jende askok euskaraz doluaren inguruko maitasunezko pieza eta pieza eszenikoa eta benetan barneak osatzen dituen antzezlan bat ikustea. Eta esan bezala, azkeneko obra geratzen zaizue, eta, zer da honetaz espero duzuena? Espero dugu hori ziklo bat ixtea, eta espero dugu, alik eta ikusi ez duen jende horrek azken aukera baduela argi geratzea eta etortzea, eta errepikatu nahi dutenak errepikatzea, baina bereziki azken emanaldi honi jartzen diogu helburu bakarra, eta da guk gure despedida propioa egitea
sormen pieza honekin eta izan dugun 3 urteko ibilbide eta esperientzia honekin. Eta orain, etorkizuna, nola ikusten duzu proiektu berriak dituzu hor begi bistan? Bai, tartean ere proiektu berriak sartu dira, ez? Antzerkigileok eta aktoreok inoiz ez gaude gauza bakar batekin lanean, ez? Beti mila saltxatan sartuta gaudez, hola da gure profesioa, ez? Eta lana dagoenean lan egin behar eta ez dagoenean lana sortu, ez? Orduan, bai, proiektuak badaude, nik pertsonalki badut beste pieza bat, bestelakoa eta beste jai batekin egiteko ideia bat, eta hor hastapenetan nago. Ideiak jasotzen eta pixka bat osatzen sorkuntzaren aurreko eskenatoki hori. Ez dakit noiz emanen duen argia, baina espero dute laizter. Eta tartean ere beste konpainia batzuekin eta beste proiektu batzuekin lanean. Hurrengo urteko udazkenean proiektu majo batean parte hartuko dut. Euskal Herri osoko proiektu handi batean, eta beraz horrekin ere hasi gara lanean eta buru belarri. Bueno, Oier, mila esker gurera etortzeagatik eta zure lana gurekin partekatzeagatik eta ea zer moduz joaten den azkeneko emanaldi hori. Eskerrik asko zuei plaza hau emateagatik eta animatu besterik ez etortzea ikustera eta gozatzea gure piezaz. Ondo segi, agur. Bai, agur. Gaurkoz hau izan da dena, Aritu sareak datorren hilabeteetan eman daitezkeen 8 etxegabetzeak salatzeko atzo prentsaurreko bat eman zuten, eta prentsaurrekoaren irudiekin utziko zaituztegu orain. Egun ona pasa, agur! Arituko etxebizitza sindikatutik salatzen dugu martxotik aurrera eta datozen hilabeteetan 8 etxegabetze esekuta daitezkeela Iruñerrian. Adin txikikoak ardurapean dituzten familiak zein norbanakoak kale gorrian gera daitezke, eta gaur-gaurkoz ez dute egoera honi aurre egiteko ez konponbide ez alternatibarik. Sindikatuan antolatutako pertsona horiek alokairuaren merkatua kudeatzen duten jabeen espektro osoari egin behar diote aurre. Blackstone inbertsio funtsak, testa filialearen bitartez 2 etxegabetze egin nahi ditu Buztintxuri auzoan. Nasubinsak, Nafarroako gobernuaren enpresa publikoak, beste 2 etxegabetze prozedura ireki ditu Mendillorri auzoan eta Burlatako Herripagaina auzoan. 5. bat Iruñeko udalak egin nahi du 2. zabalgunean. Eta azkenik falta diren 3, Beriainen, Burlatan eta Donibane auzoan egin nahi dituzte. Azken etxebizitza horiek jabetza partikularrekoak dira. Lehen 2 etxegabetzeak martxoaren 17 eta 18 aurreikusita daude. Argi dago, beraz, jabetza asko dituztenak, jabe txikiak eta erakunde publikoak direla etxebizitzaren arazoaren erantzule. Izan ere, arazoa bera etxebizitzarekin negozio egitea baita. Funtsean, jabetza pribatua eta baldintza ekonomikoa nagusi diren honetan, ezinezkoa da eta izango da mundu guztiarentzako bizitzeko moduan dagoen etxebizitza duin bat bermatzea. Ez eskuratzea, ez mantendu ahal izatea. Hau da, etxebizitzarekin negozioa sustatzen jarraitzen duten bitartean, ez da inoiz oinarrizko eskubide unibertsala izango. Eta eskubide hori helburu ez duten erabaki, neurri eta kudeaketa instituzional guztiek arazo hau betikotzea besterik ez dute lortuko. Etxegabetzeak dira problematika honen alderi gordinenak. Gure kideei etxea kendu nahi diete datozen hilabeteetan. Eta azken aldian ikusi dugunez, erakundeen irtenbideak eta aukerak gero eta mugatuagoak dira. Bizi baldintzak okertzea alde batetik eta etxebizitzaren negozioak eta miseriaren kudeak eta hutsak bestetik etxebizitzaren auziak porrot egiten duela erakusten digute. Horregatik, Arituko etxebizitza sindikatuan klase antolaketaren eta elkartasunaren aldeko apustua egiten dugu, bizi dugun errealitate kapitalistari aurre egiteko tresna gisa. 8 etxegabetze horiek gutxi dira isildutako etxegabetzeekin alderatuta. Baina 8 etxegabetze izango dira aurre egiten ez badiegu. Lehenik eta behin bide judiziala agortuko dugu, eta horrek gatazka konpontzen ez badu, kalera aterako gara gure bizilagunen etxeak defendatzera.
Adi egon datozen hilabeteetako deialdiei eta animatu parte hartzera. Elkarrekin eta antolatuta bakarrik geldituko ditugu 8 etxegabetze horiek eta datozenak. Bat egin sindikatuarekin. Etxegabetze guztia geldituko ditugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.